Azken urteetan dantzagerketa arratsaldean izan da bakarrik, irailaren 3. larun batean, baina aurten zerbait berezi egin nahi genuen, eta orduan gure proposamena izan da dantza taldeak goizetik etortzea Basaurira. Eta nahi genuen Basaurik sentitzea zerbait berezia daukagula, ezta? Horregatik aurten erabaki dugu auzoetara eramatea dantzagerketa. Berezitasuna da ere talde gehiago izango ditugula. Azken urteetan gonbidatu ditugu 6 talde, baina aurten 10 talde izango ditugu eta pizka diferentea egingo dugu horretarako. Gainera, ona heldu gara jende askori esker, eta orduan une bat ere egongo da pizkat hori esker ona egiteko antolakuntza taldean egon diren guztiei eta beste kolaboratzailei eta laguntzen diguten elkarte eta erakundei. Lan voluntario asko dago betidanik Euskal Herriko Dantzagerketaren atzean. Nik uste dut hori ere oso bitxia dela, ezta? 50 urte zerbait mantentzea jendeak nahi duelako eta jendeak bere gaitasuna, bere denpora, bere gogoa jartzen duelako, hori da oso gauza berezia eta harro egotekoa ere, ezta? Une honetan Basaurin 3 dantza talde gaude, gu gara antolatzaileak, egia da, talde bakoitza baduela pertsona bat edo bi pertsona antolakuntzan, baina atzean dago talde osoa dantza taldeak laguntzeko, gauzak egiteko, gauzak prestatzeko. Ere kontatzen dugu hori Basauriko txokoekin, 5 dira, eta une honetan zuk esan duzu moduan badaude bazkaria prestatzen. Herriko taldea ere heltzear dago, mahaiak prestatzeko, gero bazkaria banatzeko, molintxistularia Bizkaiko gaiteroak ere beti daudean laguntzeko, musika jartzeko, kale jiran, behar dena egiteko, eta Bizkaiko dantzaren biltzarra ere, beti izan duguan, pizkat adorea emoten, laguntza emoten behar dugunean, eta nola ez, erakundei ere esan behar diegu eskerrik asko. Hasieratik Basauriko udalak onartu zuen, hau laguntzea bere errekurtsoekin eta ekonomikoak eta beste batzukin ere, eta konpromiso hori mantendu da hainbat urteetan, ezta? Esan bezala Frankoren garaian hasi zen ekitaldi hau, eta berdin da, nor egon den udaletzean, hori beti mantendu da, ezta? Eta, duela urte asko ere Bizkaiko Foru Aldundia ematen digu laguntza ekonomikoa. Azkenean, hau da sare bat, niri gustatzen zait esatea Euskal Herriko Dantzagerketaren egunean, azkenean Basauri herria badagola sartuta, badaude senide asko, edo familia asko modu baten edo bestean egoten direla antolakuntzan, ezta? Semea dagolako herriko taldean, edo alaba dantza talde batean dagolako, edo senarra bazkaria prestatuko duelako. Eta nik uste dut hori ere oso gauza polita dela, eta horregaitik ere harro gaude. Ikusiko dugu, etorkizuna zer dakarren, ezta? Dantza talde autoktonoak badaude, herri batzuk badaude berreskuratzen, edo gauza berriak azkenean folklorea edo ohitura bihurtzen, eta talde autoktonoak dauden bitartean, eta jendeak nahi dugun bitartean, saiatuko gara mantentzen. Egia da, batzuk ja daramagula urte pilo bat honetan, eta saiatzen ari garela ere beste batzuk hartzen, ezta? Baina, uste dut Basaurin gauza izango garela hori lortzeko.